Ba, egarbi zehon nik beti esate parti guzti zaiek izaten diela eta gehien bat, ba, e, igandekoa ba, behiek zeren posizioen eta gu garen ikusita, ba, ematen zon erre xira gaziko gendula eta etza zaur izan. Ba, e, nik uste sendo izan barra dukeula bai etxen eta bai kanponez e, zuk esaten ez Europa e, postu e lortzeko eta azkenen ba, e, oain arte nik uste etxen oso sendoa egeala eta etxetik kanpore e, e emaitza honak lortzen egeala. Bueno, nik uste partidu ez partidu jomarra daukeula, ba, alditugun puntu gehiena lortzen saia hau eta azkenen bazuk esaten dezuna eh etxetik kanpo e, ba, partidu zaida euskoa, baina bueno, e, nik uste e, kapaza 3 puntu lortzeko. Bueno, garbi dau danak jolastu nahi daula, ez? Eta azkenen ba bueno, ba urten e, egia da estetela dela kontinuitate handi keuki, baina bueno, e, nik uste ba e, Sartu nahizmen bakoitzen ba, e, aprobatzeko, bueno, aprobatu dutela eta eta pozik nago, ez? E, azkenen ba zehar e, lantzen dut ba 11kon e, postua lortzeko eta eta bueno, ba, jartzen diten bakoitzen ba saiatzen naiz e, ondo betetzen eta eta talde laguntzen, ez?